Ongi etorri Ikerlari bideo podcastaren 3. denboraldiko 3. saiora. Badakizuen bezala, UEUk ikertzaile gazteei ahotsa emateko eskaintzen dien txoko honetara. Eider Saragüeta naiz, eta irakasle eta ikertzailea naizen honetan, 3. denboraldi honetan podcasteko aurkezlean nauzue. Konturatuko zineten bezala, UEUko Eibarreko estudiotik atera, eta denboraldi honetan Euskal Herrian zehar gabiltza txoko desberdinetan grabatzen. Eta gaurkoan, Gasteizen gaude, Euskaltzaindiako Etxezar jauregian. Aurreko atalean egin genuen moduan, honetan ere, gaztei eta ikerlari gaztei ahotsa emateko honetan ari garela, modu zabalean helduko diegu gai desberdinei gure gonbidatuen begirada zehatz horretatik. Eta horretarako honena gaurko protagonistak aurkeztea izango da. Ondoan daukat Unai Koronel Gaztiain, lehen hezkuntzan graduatua eta bera pedagogia terapeutikoko aipamena duena. Egun, psikodidaktikako masterra amaitzen ari da, eta ikerketa zabala egina du aurretik, eta ikasturte honetan doktoretza egiten ari da. Ongi etorri, Unai. Eskerrik asko. Bestalde, Jaione Auzmendiri arte dugu, bera biologia molekularrean eta biomedikuntzan doktorea da, eta nazioarteko doktoretza egin zuen garuneko minbizia ikertuz. Gero, berak esango digu zein den izenburua eta zehazki zer ikertu duen eta egun zertan ari den, baina badakigu zik biogunen ari dela doktore ondoko ikertzaile lanetan. Eta maiaren beste aldean, Leire Rojo Horrillo dugu, eta berak Euskal ikasketetako gradua egin zuen, eta ondoren Euskal hizkuntzalaritzaren masterra egin du. Gaur egun badakigu Euskal hizkuntzalaritza eta filologian doktoretzan lanean ari dela, eta ongi etorri zuri ere. Eskerrik asko. Honena izango dugu beraz saioarekin hastea, da galdetu nahi dizuet, bakoitza oso disiplina desberdinetatik zatozteten honetan, ea zergatik erabaki zenuten ikerketa egitea. Unai, zure kasuan zerk eraman zintuen ikerketa egiten hastera? Egia esan ez da egon une erabakigarririk edo, nik lehen hezkuntza ikasi nuen, eta bukatzean zerrendetan sartu nintzen irakasle moduan lanean hasteko intentziarekin, baino, lanean haste hasieran pixkat zaila da, eta nire graduko irakasleetako batek proposatu zidan ikerketatxo bat egitea kulturarteko hezkuntzaren arloan, Gasteizko eskola publiko batean, eta horretan ibili nintzen, gero Uztaro aldizkarian publikatu genuena, horren ostean egin nuen pedagogia terapeutikoko minorra, eta gero irakasle berdinak proposatu zidan aurkeztea PIK kontratu batera, baita ere ikerketa egiteko, baina oraingoan zientzien eta matematikaren didaktikaren arloan. Eta hortik animatu naute psikodidaktika masterra egitera, doktoretzan sartzeko aukera ematen duelako, eta masterra bukatu dut, eta ministeritzako FPV-ka jaso dut, doktoretzari eusteko. Zorionak ere, beka hori lortzeagatik badakigulako oso kompetitiboa dela, eta zaila dela, beraz zorionak, eta ikusten duzuen bezala, Unaiek badu arlo desberdinetan, hezkuntzari lotutako, baina arlo desberdinetan ikerketa egiteko gaitasuna esango dugu, eta baita ere begirada hori, kulturarteko hezkuntzako begirada hori, bai matematikan didaktikan, primeran aplikatu dezakegulako, beraz, interesgarria da ere zure ibilbidea, eta Jaione zure kasuan, zerk eraman zintuen ikerketa egitera? Nik laburbilduko nuke esaten kuriositateagatik. Ze gradua mairako lana inun bioinformatikan, momentuan etzala plana, baina genetika asko gustatzen zitzaiten, eta orduan pixkat horretan sartu nintzen, eta hitzaiten hon ere klasekideekin, eta denak hitz zituzten laborateiko esperimentuak, eta tal, esaten gustatuko litzaken nik ere egitea, ez? Eta orduan, kuriositatez esan ingo den master bat, pixkat ikerkuntzara eramango nauena, eta aukera dakaten hori probatzeko eta ikusteko nire azalean zer dan. Eta hola inun biomedikuntzako masterra, eta biodonostian inalizanun bertan proiektutxo bat, eta gustatu zitzaiten. Eta orduan esan nuen aurrea. Eta hor doktoretza sinun, eta horre honintzan urtetxo batzuk, hori garuneko minbizian esan dezun bezala lehen, eta oso gustoa ibili nintzen, eta egia da, hori divulgazio aldetik ere gustoa ibili nintzala baita gauzak probatzen, eta hori ere, hendikan egiten jarraitzen dut, baina ikerkuntza hori kuriositatez, eta jarraitzen duten ez kuriositate horrekin, esango nitzuke horregatik jarraitzen dela horretan, ez? Ze interesgarria ez, jakin min hori eukitzea, eta beste saio batzutan ere atera izan zaigu ez, ikertzaileoi mugitzen gaituen hori badela, eta gero askotan ere zuen disiplinatik jotzen dutelako persona askok bigarren hezkuntzako edo irakasle prestakuntza
masterra egitera, eta hortik ere, izaten direlako ez, ikerketak mundu gogor honetatik, agian erbestera jotzen duten ikertzaile asko baditugula, eta talentua ere bidean usten zaigula, eta interesgarria eta pozgarria zu hemen izatea, ikertzaile bezala ere, eta zuri ere zorionak, postdoc hori lortzea, doktoretza ondoko beka horiek eskuratzea ere, komplikatua delako, oso kompetitiboa delako, eta itortza hori merezi duelako, ez, Jaionez, zorionak. Eta Maiaren beste aldean Leire dugu, ez daki zure kasua zein den, Leire? Nik egia esan ez nekan aurre ikusita. Karrean nengoela, asko urtatu zitzaidan gramatika historikoa ikasgaia. Horren beste erabaki nuen, grala nahi nuela egin ikerketa lerro horri buruz. Grala ondo egin, gustora egin, eta erabaki nuen ordone masterra egitea. Eta masterrean nengoela, azaldu ziguten, azken pausua tesia egitea zala, eta, beka lortu nuenez, eustete bekarik, bekagabe egitea oso daia dela, eta lortu nuenez, horren bestez orain nire tesiko bigarren urtan nago. Zorionak zuri ere, beka lortu duzulako, pauso desberdinetan dauden ikertzaileak ditugu gaurko saioan, doktoretza hasten, bidean, eta amaitu ondoreneko esperientziak izango ditugu, hori ere pozgarria da. Gramatikoa historikoari buruznik adibidez oso gutxi edo bat ere ez dakit, beraz gonbidatzen zaitut ere, gonbidatzen dizut ere, divulgazio lan hori egitera, ez? Herritarrek ere jakin dezaten pixka bat gehiago gai hau zer den, eta hitz egin dugu ere zein zaila den eta zein komplikatua izaten den beka bat lortzea eta hortik gure bidea ez egin ahal izatea. Zein uste duzu dela gaur egun ikertzaile profesionalen egoera eta behin eskatzen hasita nolakoa izan beharko luke? Jaion ez dakit nola ikusten duzu. Nik esango nuke, nahiko, lehen esan dezuna ez, oso kompetitiboa. Azkenean edo zein beka lortu behar dezula, doktoretza egin alizateko beka hori lortzeko zaila da. Eta gero zenbat eta aurrerago zoazen enean, orduan eta zailagoa da. Zergatik geroz eta gutxiago ematen dituzte, eta hortaz aparte ere, esan dezagun, geroz eta publikazio gehiago lortzen zoaz, eta zaude baita beste herrialdeko jende askorekin konpetitzen ez. Orduan nik uste geroz eta zailago egiten duna horrek, eta hortaz aparte ere, hori, esan dezagun, bekak doazela daukate limite bat, esan dezagun, epe muga daukate, ez? Doktoretza bukatzen dezunetik, beka batzuk eskatzeko dituz urte batzu bakarrik. Orduan horrek ere, sartzen du nolabaiteko presa bat, bultzatzen duna hori. Nola izan marko litzateken? Askoz libreagoa, eta askoz lasaiagoa. Nik uste dut. Badakitzaia dela ez, balorazio puntu horretatik eta diru publikoan oinarritzen denez ikerkuntza parte oso handi bat behintzat nazio mailan horrek eragiten du, baino nik hola definituko nuke. Bai, oso interesgarria ere aipatu duzuna, ez? Ibilbide hori nola egin nahi dugun ere guk aukeratzeko eskubide hori behintzat izatea, nola egin nahi dugun hori behintzat aldarrikatzea, ez? Askotan eta gure kasuan ere gertatu zaigulako, ikertzaile batzuk hasieran hasi direlako gurekin pik modura, ez? Ikertzaile kontratatu modura lanean, ezin beka bat lortu ahal izatea, ez meriturik ez dutelako, edo esperientziarik ez dutelako, baizik eta beraien ikasketak, graduko ikasketak eta masterrak, baduela 5 urte baina gehiago egin zituztelako, ez? Orduan ibilbide horiek ez dira ez dira ez da aintzat hartzen, ez? Ez da saritzea, baizik eta kasu honetan esperientzia ere ez dela aintzat hartzen zentzu horretan, ez? Eta oso mugatua dela beka bat eskuratu nahi bani baduzu, eskatzen dizute ere aldi berean esperientzia izatea, artikuluak izatea, kongresuetara joan izana erakustea, baina nola egin hori dena oso epe motzean, ez? Ez dure kasuan ere oso beka kompetitiboa lortu duzu, eta ez dakit zein den zure esperientzia edo egoera hori nola bizi duzunez. Bai, azken finean niretzat mundu nahiko berria da, eta sentitzen naiz pixkat ez dakit inozente edo. Karo, nik sortea izan dut, ikerketan perse murgildu baino lehen, izan ditualako esperientzia txikitsuagoak, eta gainera izan dira, nire irakasle horiek etorri direlako nire gana, eta animatu egin nautelako, orduan hasieratik egon naiz oso babestuta, aipatu dut adibidez trantsizio bekarena, trantsizio bekak aukera bikaina emateu, justo gradua bukatu eta lanean hasteko, baino egia da baldintzak ez direla onenak, eta gainera printzipioz hezkuntza arloan adibidez ideia da tutore moduan lanean hastea, nire egoera pixkat berezia izan zen, baino babesarekin egin nuen,
pi kontratuarekin berdina, Gasteizko Hezkuntza eta Kirol Fakultateko talde batekin lan egin nuen, babestu nindutena, eta baldintzak eta horrela ondo, orain uste dut hasiko dela pixka bat, zuk deskribatzen duzun mundu zailago hori, nik adibidez, presio hori ez dut sentitu, gero komentatuko dugu ere hizkuntzaren gaia eta, nik euskeraz publikatzeko aukera izan dut adibidez, aukeratu dugu zein aldizkarietan, ez gara joan inpaktuzko publikazioak egitera eta bar, imaginatzen dut hau orain hasiko dela, gero bai, adibidez, hezkuntzaren arloan, ez dakit besteetan, baino ikerketak ere, graduko urteetan ez dizute hitz egiten ikerketaren inguruan asko, ez dugu formakuntza espezifikoa jasotzen, orduan batzutan zaila da, sikiera, aukera hori pentsatzea edo nire kasuan adibidez, ez dun pentsatu irakasleak nirekin harremanetan jarri eta animatu nauten arte. Orduan, igual ez da gainera kanpotik komentatzen da oso kompetitiboa dela, zaila, merituak behar dira, eta gainera ez bazaituzte animatzen, pues imaginatzen dut jende asko ez dela animatzera iristen, edo ez duela pausu hori ematen. Bai, oso interesgarria aipatzen duzuna, ez? Nik uste duenak pasagarela inozentziaren puntu horretatik, eta gustatu izan zaigula ere, ez? Ba horregotea, poz hori sentitu dugula, eta gero basi dela esango dugu, mendi errusiarra edo suitzarra, segun eta nongoa garen, ez? Eta aldapabera, aldapagora horiek bai emozionalki, bai gure lanean ere, bai izan ditugula, ez? Eta pozgarria da etzarela korrik atera, entzutea, ez? Animatu zaituztela, babestu zaituztela, eta zaindu zaituztela, ez? Nik uste dut hori gakoa dela, eta akademian, unibertsitatean, ikerketan, laborategietan, uste dute falta zaigun ezaugarri bat dela hori, ez? Zaintzea, eta mendik ere botako dugu mezua eta eskatuko dugu, ez? Irakasle eskoletan ikerketari mesedez arreta gehiago jartzea, beharrezkoa dugulako, ez? Hori behintzat gure mapan sartzea, gero erabakiko dugu zer egiten dugun, baina aukera modura hori ere aldarrikatuko dugu, ez? Mendik nik eskatzen dut ere, garrantzitsua dela. Ikasleak lasai utzita, baina aukera hori eman da, ez? Oreka hori zaila dela batzutan, baina behintzat jakitea, ez? Hori dela, eta zure kasuan agian erdibidean zauden honetan? Hasieran esan dudan moduan, nik bekarik gabe ez nuke tesia egingoz, iruditzen zait ibilbidea oso zaila dela. Guri masterren esan ziguten, hori, ibilbidea zaila izateaz gain lankarga handia dela. Gaineraz bakarrik ikertzaile izateko, zure asmoa ere bada irakasle izatea, esan digute oso zaila dela hori lortzea, eta askok lortze dute igual 38 urterekin eta askoren kasuan behar da, berandu samar da. Orduan egia da, ez dela erakargarria. Gustatu behar zaizu, eta nire kasuan beka lortu dalako, eta ez dakit orkezunan zer lortuko ban, baina jendeak usteu, ez dakit meritua duela tesia egiteak, baina ia esan gero ibilbidea ez da ondo baloratuta. Eta ikerketaren abia puntua dela esango genuke tesia, agian garai batean norberaren ibilbide horren bukaeran edo bukaera aldean osatzen zen, ez, duela mende asko esango dugu, osatzen zen jakintza horren bilduma zela, gaur egun badakigu abia puntua hori dela, adibidez unibertsitatean irakasle ikertzaile izateko, ez, eta horrek ere baldintzatzen duela, eta ez dela berdina emakumea izatea adibidez edo gizona izatea, ez, aipatu duzun kasu horretan guztiz baldintzatzen duelako zure etorkizuna hori, zure planifikazio hori, eta batez ere familia izatea pentsatzen ari banima gara, edo horretan ere nolako eragina daukan finkotze eta horrek, plazetara sarbidea izateak, eta gero zaintzak eta kontziliazioak, ez, nola uztartzen ditugun, gehienetan gizonen eremua den unibertsitate honetan, oraindik, ez, unibertsitate mundu horretan, akademia mundu horretan, ez, nola egin dezakegun gure espazio hori ere aldarrikatzeko eta aipatu dugu hasieran zaintza, hori ere errealki, ez, aurrera eramateko, ez. Gai honek askorako eman dezake eta gero jarraituko dugu honi buruz hizketan, zein hizkuntzetan ikertzen den galdetu nahi dizuet, ea euskeraz ikerketa egiten den, Unaik aipatu digu berak zortea izan duela, aukera izan duela, eta ez dakit badakizun, baina ea zure arloan zein hizkuntzetan ikertzen den, ea euskaraz ikertzen den, divulgatzen ote den euskaraz ere, eta zentzurik aldu? Gainera, nire bizipena ere euskararekiko, nire etxean ez da euskaraz hitz egiten, agurainen ere nire belaunaldian familia gutxi zeuden etxean euskaraz hitz egiten zutenak,
Orduan, bueno, ni akademikoki ondo eraman naiz beti euskerarekin, baina unibertsitatera iristean izan da nolabait momentua atxikimendu hori hartu etela edo, bueno, praktikengatik, irakasgai zehatz batzuengatik, eta Euskal Herriko jendea ezagutzeagatik, hausnarketa hori egin nun, eta momentu hortan pasa zen nire identitatearen parte izatera. Orduan, ikerketara iritsi naiz nolabait, hausnarketa aktibo bat eginda, eta, bueno, lehenengo ikerketatxo hori Uztaron publikatu genuena, egin genuen Gasteizko eskola publiko baten. Eta, karo, hezkuntza arloan edo, nik pentsatze dut behintzat, Euskal Eskola publikoetan ikerketa egitea, behintzat ikerketa euskeraz egin behar dela. Eta gero, bueno, publikatzeko aukera sortu zenean, gainera gogoratzen dut, nire irakasleek edo tutorek planteatu zidatela hori nahi, nola pentsatu duzu ikertzea, egia esan harritu ninduen galdera, osea, nola publikatzea, eta harritu ninduen galdera, eta esan euskeraz, ez? Eta bai, baina aukera eman dizugu pentsatzeko eta horrela egitea pentsatu genuen, gero egin ditugun beste publikazio batzuetan ere, nik pentsatzen dut, hezkuntza arloan batez ere importantea dela euskeraz ikertzea, baina egia da, munduan uste dut arlo gehienetan edo, hizkuntza nagusia ingelesa dela, gertatu zaigu adibidez kongresu batzuetarako komunikazioak prestatzean edo, hor bai edo gaztelaniaz edo ingelesez prestatu behar direla, agian izan direla egin dituan inpaktu gehiagoko lanak edo, eta inkluso adibidez, psikodidaktikako masterra dela hezkuntzan doktoretza egiteko aukera ematen duena, harritu ninduen irakasgai gehienak gaztelaniaz direla, uste dut erabaki horren atzean dagoela, beste lekuetako talentua bereganatzea, niri pena eman ditegia esan, masterra gaztelaniaz egitea, irakasgai batzuk euskeraz egon dira, eta biez mala euskeraz egiteko aukera eman digute, eta nik euskeraz egitea erabaki dut, eta inkluso defentsa egiterakoan, eta tribunalak baloratu du, esan zean, baloratzen da, baina, igual kontradikzio hori edo badago, eta esan bezala orain hasiko denez ibilbidea, nire asmoa da, hemengo eskoletan lan egiten duan inean, euskeraz ikertzea, klaro, gero ikerketa horiei irtenbidea emateko edo komunikatzeko nola egin beharko dugun, esan diatenez ingelesa da hizkuntza nagusia. Orduan, oraindik ez diote gera horri aurre egin, baina badator. Bueno, poliki ez, ikerketa beraren hizkuntza esango nuke disiplina guztietan, ez, ingelesa dela, eta horri ere, horrek ere erronka bat suposatzen duelako, batez ere ez delako gure gehienon edo denon jatorrizko hizkuntza, ez garelako horretan jaioak edo trebeak, behintzate hasieratik eta pixkanaka ikasten joan behar dugulako, eta ez ingelesa bera bakarri, baizik eta ingeles akademiko hori, edo akademian edo erabiltzen den hizkuntza tekniko hori gure arloaren espezifikoa dena, ez? Orduan, horrek ere suposatzen du erronka handi bat, ez? Eta baita ere aldi berean, aldarri kapen bat bezala bizi dugula, edo gu behintzat erabaki kontziente eta autu politiko hori egiten dugula, hizkuntza politika hori oso argi izaten, ez? Eta hori dela euskaraz argitaratzea, eta zure kasuan esango nuke ere eskoletan adibidez, itzulketa bat egiteko modua hori dela, ez? Haiei esateko, hau da ikerketa, agian hau da nire tesia, baina tesia dosi txikiagoetan eta zabaltzen errezagoa izan daiteken modu divulgatzaile batean, euskaraz lan hori egin da, ez? Eskatuko dugu hori ere pixka bat gehiago baloratu dezaten, eta lan horretan jarraitu ahal izateko, ez? Baina politia da ere ikustea sensibilizazio hori eta kontzientzia hori duzula, eta heldutan hartutako erabaki bat izan dela, agian hori ere eredugarria dela, ez? Hemen entzuten ari diren askorentzat, eta posible dela, egin duzula, eta pauso horiek ematen ari zarela, eta iristen ari zarela, ez? Edo irikitzen ari zarela ate eta leiho berriak, bide berrietara iristeko, ez? Hori interesgarria da. Zure kasuan Jaione beste mundua dela esango nuke, ez? Bai, ni gogoratzen naiz gradua hasi nunean biokimikan, eta lehenengo aldiz artikulu zientifiko bat irakurri barrean nun, hasi nintzen irakurtzen esan nun, zuk esaten dezuna erronka hori, tal cual. Parez pare. Parez pare guztiz. Eta ez inglesagatik, egia da nik ingles aldetik ez daukala horren beste arazo, baino hitz tekniko asko daudelako, ez? Eta gero aurrera zoaz, eta lan guztia egiten da inglesez. Azkenean, zientzia gure kasuan behintzat hortan oinarritzen delako, ez? Global, esan dezagun mundu mailakoa danez, dena da mundu mailakoa, ez? Baina gure kasuan bereziki, kongresutara juten ganean, dena da inglesez, artikulu bat idazten dugunean zientifikoa hori ere inglesez izango da,
bilerak iten ditugunean ere, adibidez, doktoretzanik egin unean Biodonostin, hor adibidez gaztelania ziten genitun, ze beti dago kanpotik etortzen den jendea. Orduan euskeraz egiten hori, ez dut inoiz bizi izan, eta asko gustatuko litzaiake. Baina beti egoten denez, kanpotik datorren norbait, kanpotik edo esan dezagun euskera hitz egiten ez duen norbait, hizkuntza euskera ez zait inoiz gertatu. Eta orain adibidez, postdoktoretzako talde honetan, inglesez egiten ditugu bilerak zuzenean. Orduan, ingles maila bat behar dezu, eta euskera erabili, oso gutxi, eta pena handia ematen dit. Egia da, ni biogunen hasi nintzanean, eta Biodonostin ere, esan dezagun taldekiden artean, bai badao euskera hitz egiteko ohitura hori, hitz egiten duten hoien artean, ez? Eta hori adibidez asko gustatu zitzaidan. Ze, egia da baita ere nik Bilbon ikasi nunean karrera, eta ikusten hon igual horremeste nik Gipuzkoarra izan da, eta noski herri bakoitzan desberdina da ez, baina igual erabilera hori ez duen horremeste ikusten. Eta hasi nintzanean adibidez biogunen, eta gure taldean euskera hitz egiten zala ikusi nunean, asko poztu nintzen. Baina gero lanbide aldetik edo profesionalki hitz egiten dagoenean ja hor galtzen da. Eta garrantzitsua, nire ustez bai, oso garrantzitsua, eta divulgazio euskarazita ere oso garrantzitsua. Divulgazio egitea orokorrean oso garrantzitsua, gizarteak orokorrean jakin behar dulako, ez? Politikari buruz edo futbolari buruz asko dakiten modura, zientziari buruz ere jakitea oso garrantzitsua delako. Eta euskeraz, gure ama hizkuntza delako, ez? Eta edozeri buruz hitz egin dezakegun bezala, zientziari buruz ere zergatik ez. Orduan, baino bai, egia da, daudela entitate batzuk oso ondo lan egiten dutela zentzu horretan ez, Eluiarrek edo Udako Euskal Unibertsitateak bai egiten dula bultzatu hori ez. Baina ikerketa zentro aldetik, zen unibertsitatea ez dut horren beste ezagutzen, badakit unibertsitatean ere badagola katedra zientifikoa eta horrek bai egiten dula euskerako parte hori ez, eta hori oso ondo dago, baina ikerketa zentro aldetik esan dezagun oso gutxi egiten da. Geroz eta gehiago, pixkanaka, baino gutxitxo oraindik. Hor bide bat daukagu ez, irikitzeko, pozgarria da behintzat euskaraz dakizuenok, edo euskaldunak zaretenok behintzat euskaraz hitz egitea zuen artean, batzutan laneko inertziak eramaten gaituelako, ez, gaztelaniaz edo ingelesez izatea elkarrizketak, eta garrantzitsua da ari horri tiratzea, eta gutxienez, atxeden aldietan edo bazkal orduetan edo pasilloko elkarrizketa horiek euskaraz izatea, behintzat zentro horietan euskaraz zerbait entzun dadin, eta hortik agian jauzia, ez, egin daiteke pixkanaka, agian beste lankide batekin lanean ari zarenean, eta euskalduna bada, pausoak ematea, hiztegia sortzeko, korpusa sortzeko, eta horrek ere aukera emango digu euskara bera ere aberasteko, ez? Ez dakit leire hortik nolakoa den egoera, korpus hori sortzean, ez dakit, nola ikusten duzun hori? Neri pena matit jaionek azalutako egoerak. Ez dakit, behin irakasle batek esan zigun ingelesa egitea ikerkuntza eta danalkoa ere erabaki bada. Beraz, zergaitik ez dugu guk euskaraz egingo, gure erabakia ere bada hori. Orduan, ez dakit, nik bakit gero eta garrantzi gehiago ematen saiola ingelesari, baina gaur egun aurrapen teknologikoekin eta itzulpen aplikazioekin eta ez dut ulertzen zergaitik ez duten kanpokoek ere alegina egiten gure ikerketak edo danalakoak ulertzeko. Guk ere aldrebes hori egiten dugulako. Nik behar bada askotan ingelesa ez dut ulertzen oso teknikoa dalako eta itzulpena egiteot. Orduan uste alegin hori ez dala kanpotik ikusten. Eta nire kasuan euskal hizkuntzalaritzan ez dut imaginatzen euskara ikertzen badut ingelesez egitea, adibidez. Bakit gehiengoek ulertzeko hori da esaten dana, ingelesez egin bardu dala. Baina ez dakit ez... Ez gaude konbentzituta horrekin guztiz. Azkenean munduan ere politika elebakarrak dauden herrialde horiek gailentzen dira, edo beraien interesa gailentzen dira, eta askotan horri jarraitu behar diogu, edo sentitzen dugu horri jarraitu behar diogula, eta era berean ere badela ez guztiok elkarru lertzeko, nazio artean inorri galdetu gabe, edo behintzat beste gehiengoari galdetu gabe hartutako erabaki bat izan dela, ez? Aleginak agian egin dira momentu historiko desberdinetan beste hizkuntza batzuk lehenesteko, baina beti itzuli gara, ez? Herrialde boteretsu horien hizkuntza nagusi horretara, eta nik uste dut ere akademiak bere burrukak izango zituela bere garaian, eta horrela erabaki dela, edo inertziak horretara eraman gaituela, ez? Erabaki kontziente hori gabe, uzten, hortara iritsi garela ez. Orduan, nik uste dut ere interesgarria dela ikuspegi hori, alea jarri dezakegula, norbanakoak, egia da babes instituzionala ere beharrezkoa dugula, ez?
hemen jaionek indarrandia egin dezakelako, baina behar duelako babes bat, ez? Bere lantokian euskara gehiago eta maizago hitz egiteko, eta orduan hori ere eskatuko dugu, gaur gauza asko eskatzen ari gara, ez? Eskatzea libre da. Igual, gehitzeagatik justo gainera ikerketa egiteko aukera bat izan daiteke hizkuntzaren adibidez, nire master amaierako lanean, justo, identifikatutako ikerketa arazoa, STEM identitatea lantzen eta horrela, arazoa izan zen, modelo teorikoarekiko, oraindik ez dauela adostasun zabala, eta orduan ez daudela neurketa tresna, zabalki onartuak eta gainera gutxiago ikertuela lehen hezkuntzan, eta ez dagoela tresnarik euskaraz. Orduan, justo hori izan da ikerketa arazo moduan aukeratu duguna, eta, zentzu batean, hori da master amaierako lanean bideratu duguna, eta FPV eskatzerakoan egia da, justo hortik jarraitzea proposatu dugula proiektu formatibo horretan. Eta, beka eskatzen duzunean, espedienteak asko kontatzen du, baina proiektua ere baloratzen dute, eta, egia esan orain justo hitz egiten geundela, pentsatut, zentzu horretan positiboki baloratu dutela, gainera ministeritzatik, ez dela Eusko Jaurlaritza edo, eta, irakurketa positibo bat bezala edo. Horratzen sensibilidade handia daukan norbait topatu duzue. Zorte handia, ez dakigu pena, ez dakigula izena, informazio gehiago eskatzeko, baina arazo bat irtenbide bat ematen saiatu zarete ikertalde bezala, gure ikertaldean ere horrelako proiektuak egin izan ditugu, ez? Nazioartean euskara ez, gaztelania eta ingelesa gaientzen diren ikerketa horiek gurera ekarri, gure testu inguruan nola aplikatu daitezken pentsatu hausnartu eta horri buelta bat eman, ez? Itzulpen horiek egiteaz gain testu inguratu. Eta hortik ere galdetegiak edo bestelako beak eta tresnak edo eta informazioa sortzea, ez? Gure ikerketa taldean ere drimen egin izan ditugu horrelako proiektuak, azkenean ere sentitzen dugulako itzuli behar diogula zerbait gizarteari, eskolari, hezkuntza sistemari berari, ez? Hortan, eta itzuldi behar diogun horretan ere, divulgazioaz hitz egin nahiko nuke, ez dakit leire zuen kasua nola egiten duzuen divulgazioa, euskaraz egin behar den ere, batek ere aipatzen, leheno hitz egin dugu horri buruz, ez dakit nola ikusten duzuen gaia. Ia da merituak aipatu ditugula, alabarrez hori egin behar dugu, kongresuetan eta parte hartzegu, eta gero artikuluetan eta egia da, euskaraz gehien bat argitaratzen dugula, edo nire kasun orain arte dana euskaraz idatzi dudala, eta Euskal Herriko aldizkarietan. Gero kongresuetan, iker gazte igual izan ezik, eta Euskal Herriko da ikastaroak izan ezik, dana gaztelaniaz izan dela, Euskal Herritik kanpo dana gaztelaniaz, horretik zatot, ez dakit dela zelan jokatu, baina guzteko litzadake ez dakit askotan zato, behar bada PowerPointa gaztelaniaz, gaztelaniaz jarriz gero, eta gero zuk euskaraz izan gero, horrek balio duela. Baina uste alan dabe, garrantzitsuena dela divulgatzeak, zuk egiten duzuna partekatzea, askotan ez dakizu behar bada lagungarria da beste pertsona batentzat, edo beste pertsona batek ikustu lotura zure ikerketarekin, edo analakoa, mehaz baduzu partekatzen, askotan galtza duzu lotura hori, edo ez dakizu, ez dakit. Eta munduan gertatzen den hori ere jasotzeko, ez, aukera ematen dutelako, eta gero galdetu nahi dizutea ikertzaileek divulgatu behar duten edo kazetariek egin beharreko lana den, ez dakit gaur hemen lau ikertzaile gaude, ez dakit agian beste alde dauden batzuk esango dute saioa ez dela nahikoa, edo gutxiegi, edo ez dakit ze iritzi izango duten gure ikusentzuleek eskatuko diegu komentarioetan uztea, eta jasoko ditugula ekarpen horiek urrengorako, ez dakit zure kasua nola ikusten duzun, nork egin beharko luken edo? Uste dut galdera saia dela, ez dakit, inoiz ez dute planteatu egia esan. Azkenan guk egiten dugunez ikerketa hori, zuzenean uste guk aurkeztu behar dugula. Egia esan ez dakit ez erantzun, egia da divulgatzerakoan eta kongresuetan eta izena amateakoan, gaitasun hori ere garatzen dugula, pizkanaka, eta gainera gure asmoa ere bada, baldin irakasle izatea, usteko horrek ere laguntzen duela etorkizun baten irakasle izateko. Ez dakit, ez dakit erantzuko nuke horren aurren.
Bai, komplikatua. Nik esango nuke, eta horretan bai pentsatu eta askotan, nik uste beste fase batean agolako ere bai, nik divulgazioan bai ibili naiz doktor, ja urte asko noan ez, da, doktoretzan zeharreta eta desente ekintzatan eta parte hartu dut, eta esango nuke, zeinak divulgatu beharko luken bai ikerlariak, zezkenan hori da gu gabiltza lanean ez, orduan gure lana erakuste hori bai dago gure lanaren parte edo, de hecho, publikazio zientifiko bat egiten dezunean, ja divulgatzen zabiltza, igual publikoa konkretuago batera edo espezifikoago bati, baina divulgazioa da, ez? Baina divulgazio orokorra nire ustez, askotan ere ikerlariei lan asko ematen zaizkie. Hau da, inberdezu ikertu, baina inberdezu, egon bertzea informatuta gauza guztiez, baina divulgatu behar dezu, baina baita ere, segunda ze fasetan zauden, gestionatu behar dezu beste jendea, formatu behar dituzu pertsonak. Orduan, nire ustez, oso interesgarria izango litzateke, ikerlari edo zientzia perfil hori daukan pertsona batek, nun ja, ulertzen dituen artikulu zientifikoak daukan ezagutza hori, ez dakit kazetaritza mundura sartze hori, baina esan dezagun fusionatzea bi perfil horiek, ez? Badago jendea, hori gustatzen zaiona, adibidez niri asko gustatzen zaitez, eta badago jendea hori gustatzen zaiona. Orduan, kazetari batek eskainiko luke perfil bat, nun badauzkan teknikak, zabaltzeko, ez, komunikaziorako eta hori dena, eta zientzialari batek badauka hori ikas dezake baita ere puntu bateraino, baina badauka ezagutza hori ere, ez? Eta orduan, nik uste beste perfil bat sortu beharko litzatekela gutxinaka. Bai, eta gero gainea, gauden momentu hontan, sare sozialek eta plataformek inoiz baino errezago jarri dute, divulgazioa garrantzitsua da, egia da, badela momentu bat zeinetan aukera asko ditugun divulgatzeko eta divulgazio interesgarria jasotzeko, baino ere divulgazio beste mota bateko divulgazioa edo divulgazioa igual ere ez dena identifikatzeko, incluso ez dakit salatu, baina komentatzeko edo sare sozialetan badaude profil batzuk igual doktoretza edo egin dutenak eta dedikatzen dira divulgatzera eta gainera mituak desmontatzera eta hola. Bai, niri egia esan nik ere ez dut inoiz pentsatu, baina zure proposatu zuen oso idei interesgarria. Bai, eta ikasteko, ez, estrategiak, teknikak, nola erabili, ze denboratan egin, nola egin, hemen bideo podcastean talde izugarrion bat daukagu, eta beraiek ez, laguntzen digute, gidatzen gaituzte, eta ikasten dugu, ez, bideo horretan eginez, Iruñeko aurreko saioan ere, euki genuen, ez da bai dau ere, nork egin behar duen, nola egiten duen, kazetariek ere dituzten denborak, Samarak aipatu zuen aurreko saioan, ez, nolako denbora duten kazetariek ere informatzeko, prestatzeko, albistea idatzi eta hori argitaratzeko, ez, oso epe istuekin ibiltzen dira, eta horrek ere nola zailtzen duen, ez, kalitatezko lan hori berme guztiekin argitaratzea, ez, zaila izaten dela hori. Eta gure kasuan ere bagian beharko genituzkela, ez, estrategia gehiago lan horri heltzeko, ez. Konplexua da gaia, eta, gu behintzat pres gaude ikasteko, ez, mai honen bueltan, baina egia da nik uste dute lan geroz eta gehiago eskatzen dizkigutela egiteko, zabaltze hori ere gure gain hartzen dugula, inpaktu soziala neurtzen hasi gara, inpaktu sozial horrekin, divulgazioarekin, generoa bera ezote den beste proiektuetan eskatzen den beste laukitxo bat gehiago, ez? Eta horrek ere nolako erronka suposatzen duen, baina aldi berean ere askotan utxik gelditzen den beste, eta bihurtzen da beste ezaugarri bat gehiago, ez, betetzekoa. Eta horren arira aipatu nahi dizuet azken Ikergazte Kongresuan Marta Luxanek aipatu zuela, ikertzeko betaurreko morerik ez badugu jartzen, androzentrismoa bir sortzen ari gara. Eta ez dakit uste duzue hori garrantzitsua dela generoaren ikuspegi hori ikerketan txertatzea? Zakitu nahi. Bai, nire ustez garrantzitsua da, eta gainera, justo nik hori egin duan master horretan, irakasgai zehatz bat dago genero ikuspegiaren inguruan, zeinetan pentsatu dugun pixka bat hori, zientziaren epistemologiaren inguruan, epistemologia feministak egin duen ekarpena eta hori komentatzea, nola ideia tradizionaletatik abiatuta pentsatzen den ezagutza objektiboa eta unibertsala dela, eta beste begirada hori jartzen badugu, konturatzen gara ezagutza kokatuta dagoela, eta pertsonen eta bizipenen eta pentsatzeko moduen menpe dagoela, eta
gainera ikusi genituen adibidez zehatz oso impactanteak edo hunkigarriak, adibidez gogoratzen arkeologiaren arloan, nola androzentrismo horrek ez du bakarrik emakumearen presentzia, adibidez arkeologian, historian, presentzia hori tapatzen edo, batzuetan inkluso ezagutza sortzea kaltetzen du, gogoratzen dut kasu zehatz bat landu genula, Suedian aurkitu zutela hilobi bat, pertsona batena, bikingo batena, eta armekin eta gudako elementuekin, eta naiz eta oso evidentea izan ezurrak emakume batenak zirela, hor ikerketa egiten ari ziren pertsonek, txokatzen zitzaien ideia hori, guda elementuak topatzea emakume baten hilobian, eta prozesu horrek oztopatu zuen ikerketa hori, eskatu zelako ADN froga egitea edo, eta froga hori izan arte, ez zen, jarraitu ezagutza hori sortzen edo, eta, hasieratik oso argia zenean, korpu hori emakume batena zela. Orduan, garrantzitsua da begirada hori jartzea, askotan zer ikerketa galdera planteatzen ditugun eta nola lantzen ditugun baldintzatzen duelako adibidez, ni batu naiz STEM identitatearen ikerketa lerro horretara, baina emakume kasitako ikerketa lerro bat da, genero ikuspegitik abiatuta, arlo hauetan dauden desberdintasunei aurre egiteko, presentziari dagokionez, zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematikan presentzia txikiagoa dagoelako oraindik, eta kolektibo batzuk azpiordezkatuta daudelako, eta horri aurre egin nahi bazaio beharrezkoa da betaurreko horiek jartzea. Bai, ikertzaileok ere mugak ditugu, gizarteak mugak ditu, mito ez hitz egin dugu lehen, baina ikerlariok ere ditugun betaurreko horiek ez bani madabiltza ez, mito horiek gu ere jaten gaituzte ez, eta hortik ere gure begirada distorsionatua da ez, generoarekin edo arrazarekin edo etniarekin edo eta kulturartekotasuna aipatu duzulako ez, baditugulako hor ere beste begirada batzuk ez, martxan jartzeko, eta geroz eta disiplina artekoagoa bani da lan egiten dugun taldea, daukagun arazo horri emango diogun irtenbidea ere horrelako xe izango da, ez zabalagoa, eta konplexutasun gehiagoz eta sakontasun gehiagoz eman alko diogu, ez. Ez dakit zuen kasuan. Bai, nik horri gehituko nioke adibidez nire kasuan, ez, biomedikuntza arloan, baude farmako asko, bigarren mailako efektu sekundarioak esaten zaien horiek, behiratze baldin badituzu, askotan, oain dela urte asko, ikerketan edo ikerkuntza proiektuetan edo sartzen ziren pazienteak gizonezkoak ziren ez, eta ez horren beste, etzan ez egoten horren beste presentzia femeninoa, klaro, hor zeuden emaitzak, askotan pixkat zeukaten errore bat gizonarekiko, ez? Eta oain dikan baditugu olako gauza, adibidez bihotzeko bat ematen dionean gizonezko bati edo emakumezko bati, desberdinak dira sintomak. Eta, klaro, orduan ere, ze puntutarainoko ezagutza daukagun, ez? Eta, oain dela gutxi goratu naiz horrekin, guk iten dugu, hilabetean behin, Journal Club deitzen duguna, gure inglesez ikusten duzuen bezala, baina, artikulo zientifiko bat, minbiziaren inguruan ikertzen dugu, artikulo zientifiko bat, ikusten dugu, eta diskutitzen dugu pixkatez. Eta, justo oaingoan, aukeratu dugun ere taldeak, eta hitz egiten zuen, nola, minbizi mota bat, desberdina zan emakume eta gizonezkoetan mikrobiotagatik, hau da, esteetan ditugun bakteriengatik. Eta, oso lan interesgarria, baina imaginatuz, badaude desberdintasun asko, eta askotan, urte askoan egon gara, hori kontuan eduki gabe, eta igual, bai jarri behar ditugu betaurreko horiek, konturatzeko, gauzak ez garela horren berdinak, eta aldi berean bai garela, segun eta nola behidatzen dezun, baina, jarri ezagune bai emakumearen irudia orain arte ez dela horren beste egon, eta igual baditugu gauza asko ikusteko horrez. Eta gehitzeko, hori teknikoki, baina baita ere esango nuke, esan dezagun bekakin hitz egiten, bekari buruz eginan lehen hitz egiten, eta egia da gaur egun pixkat aldatzen doala gauza, baja, ez, amatasun baja eta horiek eskatzeko, eta esan dugunez, hemen dauzkagu epeak beti, eta daukagu denbora presa hori esan dezagunez. Orduan, klaro, emakume batek, adibidez, nire kasuan hain pertsonalki igualez, baina nire edadeko emakume askok, esaten dute, gustatuko litzaidak ama izatea, eta ze puntutaraino da hori kompatiblea ikerlari izatearekin, eta pentsatzen jartzen zera, eta hori duda hori gizonezko zein emakumezko batek, edo zeinek alko luke eduki ez, baina egia da,
puntu bateraino emakumeak daramala, ez? Osea, eragina gehiago izaten dula bere, esan dezagun, ikerlari, osea, ikerketak egin ahal izateko kapazitate horretan, batzaki xaguekin lan egiteko, edo zelulekin lan egiteko, ezin zara leku batzutara sartu, haurdun baldin bazaude ordun, horrek eragiten du guztiz. Eta egia da, hori geroz eta gehiago kontuan eukitzen dela, baino hala ere, hor jarraitzen du horrek, ez? Handicap bat da, eta esan ezagun, zu etxean baldin mazaude haurdun eta baldin mazaude pixka mareatuta, ez dezu artikulu bat idatziko, naiz eta etxean amatasun bajan egon, baina gizonezko batek igual bai, ez? Orduan horre jarraitzen du hor, eta nik uste igual horri bulta bat eman barko litzaiokela baita zentzu horretan. Bai, oso interesgarria aipatzen duzuna, uste dut oso ondo borobildu dituzula, ez? Alderdi desberdinak, aurreko saioan ere aipatu genuen, bihotzeko izatearen sintoma horiek desberdinak direla, eta beti ikasi ditugula gizonezkoen sintomak zeintzuk direnez, eta horrek ere agian larrialdi zerbitzura jotzen dugunean emakumeok, bestelako zailtasun batzuk suposatzen dituela, edo arreta hori ez dela guztiz berdina izaten, ez? Eta askotan diagnostiko okerrak izatera ekartzen du, eta kasu larrienetan ere heriotza bera, ez? Orduan, badira gai larriak, dira gai serioak, eta kontutan hartzekoak, ez? COVID txertoan ere ikusi genuen, hori ere aurreko saioan aipatu genuen gaietako bat izan zen, eta gora bera guzti horiek ere nolako eragina duten, ez? Eta agian emakumeak ere ikerketa mundura eta laborategietara, zentroetara, iristearekin batera, horrari dira ere begirada desberdinak, zabaltzen, bide desberdinak, kezka desberdinak gutxienez mai gainean jartzen, eta askok desberdinkeria asko, diskriminazio kasularriak ere bizi izan dituzte, horrelako espazioetan, besterik gabe familia izatea erabaki dutelako eta amatasunaren aldeko apostu hori egin dutelako, ez? Eta horrek beraien lanaldietan, jardunean, atzera pauso bat baino agian geldialdi bat egitea eskatu dielako, eta esan duzun bezala, gizonezkoak ez dira gelditzen. Eta COVID garaian ere ikusi genuen, ez? Gizon ikertzaileek jarraitzen zuten publikatzen, jarraitzen zuten beraien lanean etxetik, mugatuta agian, baina emakumeak zuzenean zaintza lanetan ari ziren, eta horre estadistikak erakusten dute zenbat argitarapen egin zituzten emakumeak, eta zenbat gizonek, ez? Alde handia zegoen. Orduan, horri ere eskatuko diogo aldaketa bat, edo egingo dugu ere, ez, bide hori. Ezakizuk nola ikusten duzu, Leire? Nire kasun testu zaharrekin eta ikerketa egiten ditudanez, netzat bada urruneko ikuspegi bat, baina ia da garrantzitsua dela ikerketetan eta ikerkuntzan oroar ikuspegi generoa kontuan hartzea. Adibidez, orain buratzen zaigu, nik erronkari da aztertzeot, hildako iskera bada, eta testu guztia daude. Hori da gure eskolaritzan dugun arazoetako bat, baina erronkarian justo testu gutxi danez, esagorri gutxi ditugu, eta aniztasunai dagokionez oso gutxi. Baina ia da gero ikuspegi generoa kontuan hartzen baldin oso, adibidez badakigu gizonek bazutela aukera kanpoan lan egiteko, hartzainak zialako, eta askotan horri esker gaztelania ikasten zuten, eta hizkuntza praktika berri hori ekartzen zuten ondoren etxetara edo danalkoa. Orduan gero hizkuntza praktika berriaz gertatzen zen, erronkariera utzi eta gaztelania ikasi. Horren aurrean emakumeak kontxar batzailago izan dira. Beraz, testuak gutxi dira, baina garaibereko bi testu izan ez gero, eta batek idatziko balu emakume batek, eta besteak gizon batek, ziurraski izango genituzke desberdintasunak. Beraz, hori kontuan hartzea oso garrantzitsua da, konturatzen zara, horrek baldintzatzen duela zure ikerketa, eta uste askotan ez aiola horri garrantzia ematen. Oso interesgarria ere aipatzen duzuna, ez? Alde batetik nor ateratzen zen, edo nor atera izan dan historikoki, ez? Beste eremu batzuetara, nor gelditu da etxean, eta gaur egun ere euskararen erabileraren datuek ere erakutsi dute, ez? Emakume hori egozten zaigula euskara zaintzearen ardura hori, hizkera hori bestearen ardura hori, eta zabaldu nahi dugula. Zaintza hori ez dagokigula guri bakarrik emakume hori, denon ardura dela, hizkuntza bera ere zaintzearena, begirada hori jartzearena, eta horretan ari garela ere,
nola ikusten duzuen ere, beste ikerketa batzuk badirelako nazioartean egiten direnak, zuen gaiari lotuta daudenak, eta ez dakit nola ikusten duzuen zuen gaiak eta nazioartean lantzen diren gaiak nolako lotura duten, eta horretan euskarak adibidez kasu gutxitan lagunduko digulako, ez? Orduan ez dakit nola ikusten duzuen ere zuen ikerketa beste ikerketekin, lehen hitz egin dugu ingelesari buruz, orain euskara ere etorri da mahai gainera, ez? Eta generoaren gaiarekin nola lotzen den, txirikordatzen den, asko dugu ere feminismotik ikasteko, euskarara ekartzeko, horretan ari dirare lanean urte batzuk hainbat eragile, hainbat persona. Ez dakit, Unai zure kasuan. Bueno, justo nire gaia, STEM hezkuntza pixka dago orain azken hamarkadetan asko, garrantzi asko ematen zaio, eta ikerketa arloan ere, hezkuntza ikerketa arloan asko ikertzen ari da horren inguruan, eta espezifikoki STEM identitatearen inguruan ere, baina, nik landu ditudan marko teorikoa osatzeko adibidez, landu ditudan artikulo gehienak ingelesez izan dira, de hecho esango nuke nire lanean referentzia gutxi daudela euskeraz, eta, kuriosoa da, justo, komentatu dut lehen uste dute, galdetegi bat sortu dugula euskeraz, lehen hezkuntzako ikasleen STEM identitatean neurtzeko, eta, inspirazio moduan hartu dugun eredua izan da katalanez, ez da gaztelaniaz izan, baino, adibidez, Krezin talde honek katalanez sortu duen tresna hori hobeto ezagutzeko, tresna berez katalanez sortu zuten, eta beraiekin hitz egin dugu, tresna horrekin lan egin dugu, baino egia da, beraiek ere landu dutenean edo publikatu dutenean, referentzia asko artikuluak daude edo gaztelaniaz edo ingelesez. Nik mala egin dudanez euskeraz kontatu dutena, baino lehen komentatu duguna, imaginatzen dut gero horrek inpaktu bat izateko, edo, inpaktua izan dezake euskal hezkuntza komunitatean, baino errekonozimendua edo izatea nahi badugu, eta unibertsitateak edo ikerketak eskatzen digu errekonozimendua, osea, ez da, nahi eta ez baduzu nahi, osea, beharrezkoa da, merituen asunteagatik edo, imaginatzen dut, momenture batean nik ere hori ingelesez edo gaztelaniaz kontatu beharko dutela. Azaroan gaudela aprobetxatuta aldarrikatuko dugu eta mai gainean jarriko dugu neskak edo aurrak zientzian aldarrikatzen duen eguna ere badugula eta hori ere garrantzitsua dela, ez? Eta eskoletara emakume zientzialariak joaten direnean neskatila horientzat badirela eredu eta horrek ere bagian DBH-en edo batxillergoan egiten diren politika edo neurri horiek baina inpaktu handiagoa izan dezakela hori, ez? Ereduak ikusten dituztelako neskatila hauek agian lehen hezkuntzatik, etortzen delako adibidez astrofisikari emakumezko bat klasera eklipsei buruz hitz egitera, ez? Eta horrek ekartzen du edo suposatzen du aldaketa bat, eredu bat ikustea, modelo bat, zuretzat eredugarria izan daiteken persona bat, eta esatea nik bera bezalakoa izan nahi dut, edo hori ikasi nahi dut handitan, eta horrek ere ekarriko digulako, ez? Aldaketa hori, baita ere, horrek erronka bat, planifikazio bat, denbora bat suposatzen du, eta era berean egiten dugun nazioarteko ikerketa, zabaldu nahi dugun horretan, demagun galeseko hizkuntza aztertzen duten hezkuntzako ikertzaileak ditugula, gurean egiten den hori jarraitu nahi dutela, orduan elkar ulertzeko, ez, ingelesa beharko dugula, ez, alebegia. Bai. Nik justo lehen komentatu duzun horren arira, bai ibili naiz hori eskoletara eta juten, ez, emakumeak zientzian eta mugimendu hauen barruan, eta kontuatu naiz eta oso positiboki ikusi dut, igual jartzen unazan, igual irudiak, ez, Charles Darwin edo Einstein, ez, hola gizonezkoak, ni txikian nintzanean ere oso garbi nitunak, eta noski goain ere, zeintzuk ziren, ez, baina baita ere jartzen ditun emakume batzuk. Eta kontuatzen nintzen, badakitela zeintzuk dian emakume horiek. Osea, badago kontzientzia hori, geroz eta gehiago dagoela, ez? Nik uste dut, ni txikian nintzenan galdetuko baliate, badakizu zeintzuk dian emakume hauek, esango nuke ez. Eta gaur egun badoa aldatzen hori, eta horrek asko pozten hau. Eta nik uste dut, hor bai gaituko nuke, uste dut oso garrantzitsua dela, eredu horiek eukitzea noski, ez ikusteko, emakume hau zientzialaria baldin bada, ni ere izan naiteke gustatuko balitzaitez. Baina baita ere aldarrikatuko nuke pixka eta eskatuko nuke, baita ere asko enfokatzen gela eta ni ere benetan saiatzen naiz horretan referentziak izan ditzaten eta txikitatik ez, hori bultzatzen, baina gero ere lengoarekin lotuta ez, manten ditzagun ere ja ikerketan dabiltzan pertsona horiek jarrai dezaten ez, igual lortzen duguna da pilo bat jende astea ikasten biokimika edo bakoitza bere arloan ez, ikerkuntzan euskera munduan
munduan edo didaktika munduan ez, ditugu igual ikasle pila bat, baina gero zer gertatzen da pertsona horiekin, ja, imaginatu doktoretza bukatuta, ez dakit, zer gertatzen da horiekin, ez horrere, egonkortu behar ditugu lan horiek, edo eman behar diegu nolabaiteko zaindu behar ditugu, zuk esaten zenuna, ez? Ze ondo dago bultzatzea, eta noski bultza dezagun, baina gero ere manten dezagun da zaindu dezagun, ez? Luze, pixkatepe luzera. Bai, eta askotan ere aipatu dituzun eredu horiek badirudi Nobel sari bat eskuratzen ez badugu edo eszelentzia horretara iristen ez bagara, porrot egin dugula, ez? Gure ibilbide horretan, orduan, bueno, hainbat ikertzaile eta irakaslek ere aipatu izan dudez, mediokridadea, baita ere aldarrikatzea, kultur eta sortze prozesuetan ere aipatzen duten bezala, ez? Eta horrek ere ematen digulako aukera egiteko, bidean aritzeko, eta ziur horrek beste persona batzuei ere, gure lanaz ikasteko aukera ematen diela, bistaratzeko aukera badela, eta mugarrian non dagoen ere guk askotan ezin dugula erabaki, ez? Gure lana ezpada interes sozialekoa, nekez iritsiko gara ere zabaltze horretara, ez? Eta horrek ere, eszelentzia zer den eta nola egiten den, zaila dela, ez? Ez dela insimplea, ez? Mediokridadea aipatu dut, baina askotan ez da mediokritatea, askotan da egiten dugun lan bikain horrek, ez duela, ez? Publikorik edo oraingoz behintzat ez duela, baina atzetik etorriko direnentzat, ez dakigu. Ez dakit, zure kasuan Leire, nazioarteko ikerketek balio duten zuen lanerako, oso zehatza delako zure gaia. Lehendabiziko, ez dakit, jarra edo iritzia hori esaten da, erronkaria zartza oso, izkera bada, beraz oso, ez dakit, aztergai txikia eta oso lekukoa, baina gero kongresuetan eta gure aurkeztakoan kontuatzen zara, ez dela hilda dagoen izkera bakarra, beraz, ez da hemen Euskal Herrian bakarrik gertatzen den kontu bat, eta gainera asko gutxi dakite Euskararen inguruan. Euskara bai behar bada kokatze dute, hizkuntza esala, baina askotan hizkerak eta edo dialektoak aipatzakoan harridura arpegia jartze dute dialektoak, eta are gehiago erronkaria aipatzen badut. Beraz, kasu hartan ikusiot, dibugatzak baduela garrantzia lehen aipatu egun moduan, eta askotan penatza oso zerbait txikia egiten dozula, eta guztiz kontrara, behar bat beste ez dakit Irlandako beste pertsona batek ere ikertzeu hango hizkera bat, eta hilda dagoenez ere, lotura du zure ikerketarekin. Askotan behar bat kontziente horretaz. Bai, eta metodologia desberdinak edo antzekoak erabili ditzakegulako, eta horrek ere laguntzen digulako, ez? Gure jardunean, txertatzen berrikuntza desberdinak, beste begirada batzuk, bat izan daiteke generoarena, aipatu dugun bezala, baina besteak ere izan daitezke, kultura horri lotuta egon daitezken ezaugarri horiek, ez? Aztertzea eta begiradagian hor jartzea, ez garelako konturatu gurean hori ere badagoela, ez? Eta nazioartean gure arlotik, gure arloari erreparatu diogu, baina gustatuko leitzaidake pixka bat gehiago zabaltzea, eta UEUk egiten duen bezala, ikergazte kongresuan, edo eta udako ikastaroetan, jakintza arlo desberdinak biltzen dituzte, disiplinartekotasuna lantzen da, eta ez dakit jaionez zergatik den interesgarri hau lantzea, beharrezko ikusten duzu, eta zuen lanean badago? Disiplinartekotasuna, oso zaila daita. Bai, guztiz, super garrantzitsua. De hecho, askotan ikerketa taldeetan, igual garai batean zian espezifikoak ez, baina gaur egun adibidez gure arloan, bioinformatikari bat edukitzeak, fisikari bat edukitzeak, biokimikari bat eta mediku bat, eske, de hecho, doztein medikamentu garatzerakoan, behar dituzu pertsona guzti horiek, ze bakoitzak ematen dizu bere perspektiba, ez? Mediku batek esango dizu, zer da paziente batek behar duena. Biokimikari batek, landuko dizu pixka gehiago, farmakoaren, igual kimikari batek, farmakoaren struktura kimikoa, ez? Eta biokimikariak probatuko du hori gehiago. Bioinformatikari batek egingo dizu analisi estadistikoa, eta, egiten dituzte, nik beti zaten magia egiten dutela, ez? Baina, datu asko analizatzen dituzunean, hori dena gero ikusi alizatea, eta modu ulerterraz batean, ez? Bai, zuntzea. Hori da, edo fisikari batek ezakizte makina erabilita, ez? Lortzen dituzu asko ere datu gehiago, geroztuko hiek interpretatzen badituzu laguntzen dizutena zure ikerketa lerro horretan, ez? Orduan, gure arloan guztiz ados, bai. Eta baina agian galdetuko dizut agian trampa da, baina beste arlo batzuetako
personak nolako kabide izango lukete, demagun antropologo batek, edo euskal filologo batek, pedagogo batek, kabidarik izango luke, kazetari batek agian bai, ez? Hitz egin dugulako divulgazio lagundu dezakela, ez dakit baloratzen diren agian arlotik pixka bat gehiago, zabalago, urruntzen diren ikasketak, Ematen du oso desberdinak diala. Eta justo oin dela, ezakit horreko astean edo, oin dela 2 aste, ingenun ekintza bat, divulgazio ekintza bat zala, erdera zan, hablemos de cáncerrez. Eta hor, helburua zan pixka zientzia divulgatzea, eta hor egon zian pazienteak etorri zian, entzutera eta hitz egitera. Etorri zian perfil desberdinetako pertsonak, bakoitza bere lanbidean, eta helburua zan denon perspektiba, ez dian zientzialariak de porsi izan beharrik, izan zitezken, bai, zientzian interesa zuten edozein pertsona. Eta bakoitza bere ikuspegia ematea eta galderak egitea, ez? Eta azkenean, hori zuk esaten zuen, antropologo batek egin dezakeen galdera bat igual zure pentsatzeko era bera ez danez, igual beste ikuspuntu bat ematen dizu, ez? Eta adibidez, pazienteekin eta hitz egin genunean, eta asko aipatzen zan hori, ez? Adibidez, informazio falta hori dagoela, ez? Psikologia ze puntutaraino psikologo baten, paziente batek behar du psikologia puntu hori, ez? Edo laguntza psikologiko hori, edo nutrizio aldetik, nutrizionista batek aldio lagundu asko ere bere gaixotasuna nola eraman, ez? Eta hoien arteko elkarrekintza ere pazienteari eta horrek ikerketan noski, eta kasu honetan biomedikuntzan eragin behar du jakiteko zuk nola eraman zure lerro alde batetik edo bestetik. Orduan, igual batzutan zaila ematen du, baina seguro badagola aportazio hori. Bai, hor baduela kabida, ez? Eta ez dakit leire zuenean biomedikuntzako personaren batek leku edukiko luken, agian beste datu batzuk mai gaineratuko lituzke, edo agian hain urruti joan gabe ez dakit disiplinartekotasun hori nola bizi duzuen zuen arloan. Gure kasuan ikergazten aurten parte hartu dugula, horretaz izan ginen kontziente, mikroaurkezpenak entzuteakoan, eta danak zian nahi gehienak zientzitakoak, askotan ez ditugu zientzetako aurkezpenak entzuten, eta ez gara kontziente egiten duzuen eta orduan, horretik, behar bat kontziente ez garelako ez dakigu zentzuk izan daitezken lotura horiek. Baina ez bakarrik zientzia, letra betik egiten dugulako banaketa hori, letraen barruan bebai, bastakit guk bakarrik hizkuntzara hitza egitegu, baina behar bada historia, geografia, horrelako disiplina konton hartuz, behar bada gure lana aberasgarriago izan daiteke. Baina asko dugula ikasteko ere, ez? Beste arloen ekarpenetatik eta baita ere aurrean ditugun erronka hoiei modu zabalagoan erantzungo diogu eta baita ere gizarteak eskatzen dizkigun behar hoietara, ez? Gaur egun askoz ere jatorri aniztasun handiagoko pertsonak eta biztanleak ditugu gurean eta erronka eta arazo berriak ditugu eta horiei begiratzeko ere agian persona batzu behintzat atzera pauso bat eman behar dute beste batzuei sartzen utzi eta beste begirada batzutatik ekarpenak egiteko, ezta? Zuen arloan ere ikusiko duzue. Bai, berez nik uste hezkuntza izatez badela testu inguru berezia zentzu horretan, disiplinartekoa delako, lehen hezkuntzako errealitatea azken finean. Eskolan, arlo ezberdina eskolantzen dira, eta gainera, fakultatean gaudenean, hori elikatzen da psikologiarekin adibidez, eta, gure ikerketa lerroari dagokionez adibidez, STEM identitatearen gaia, niretzat garrantzitsua zen, hori lantzerako orduan, ni irakaslea naiz formakuntzaz, zientzien didaktikako departamentu horretan dituan lankideak, badira, fisikatik etorri direna, kimika edo, baina justo beraiek baloratzen dutena edo balioan jartzen dutena, beti esaten diatena da, irakaslearen profil hori berezia dela, sensibilidade berezia dugulako, baina baita ere, disiplinartekotasun horregatik, eta biez, lan hau egiterako orduan, nik izan dut aukera maleko zuzendari bat izateko zientzien didaktikakoa, baina beste bat psikologiakoa. Ze askotan uste dut hitz egiten dela asko disiplinartekotasunaz, hezkuntza graduetan, batez ere asko aipatzen zaigu, baina gero nola materializatzen da hori edo nola gauzatzen da. Justo niretzat importantea zen, guretzat, hori benetako tasun batera eramatea, eta aukera izan dugu, gainera masterretik, esan dute hori sustatzen saiatzen ari direla, holako lan interdisciplinarrak sortzen eta tesia berez berdin planteatu dugu, ideia da zuzendari bat izatea zientzien didaktikakoa, eta beste bat psikologiakoa. Gainera, niri bi gai horiek interesatzen zaizkit, eta planteatzen nien, tesia planteatzerako orduan esaten nien, eske nik ez dut zure aldera jo, ez zure aldera jo, nik jarraitu nahi dut bi horiek lantzen. Niretzat gai honek sentsua dauka, identitatearen gai honek sentsua dauka, bi bide horiek
jarraitzen badugu gurutzatzen. Bai, eta bi dimentsio horiek aintzat hartzen, eta bide hori zabaltzen, ez? Eta hor ere, bagian disiplina berri baten, ez? Bide ematen, edo, behintzat ere mai gainean jartzen, lotura horiek eta aberastasun horiek laizterria isten hasiko gara, eta horregatik galdetu nahi dizuet, Leire, zure kasuan adibidez, zer eman dizu ikerketak? Izan daiteke zerbait fisikoa, izan daiteke zerbait emozionala, izan daiteke, modu zabalean ulertuta, ez dakit ikerketak zerbait eman banima dizu, partekatu nahi duzun gure txokoan. Nik uste dut nire erantzuna eguneko jarraren araberakoa izan daitekela, da motibatua baldin manago, nire jarrea positiboagoa izangoa, desmotibatua baldin manago, gaurko erantzuna izango zen negatiboa, eta baina ustete aburbilduz ikerketak aukera bat eman diara. Nik nahi nuen hori ikertzeko, esan bezala lagungarria izan da beka lortzea, baina esango nuke, hori, gaur egun hori egitea eta euskal etorkizunean zer lortuko dan horrekin, baina hori laburduko nuke ikerketaren kontua. Ados, eta zuri Jaionen zer eman dizu? Nik esango nuke gehien bat garapen pertsonala, ze zuk esaten zenuen mendi errusiar hori guztiz, hola izan da, egon dia momentu motibanteak, ez, eta beste batzuk esaten zenula bidaia ezin da gehiago, nere txanoa, eta ezin da jakin ez zerrondetaz, ez. Orduan, garapen pertsonala eta ikustea erronka asko egon diala bidean zehar eta hoiek gainditu ahal izan ditutena, ez? Eta alde horretatik norbea bere nik beti esaten dian, ez? Ja, doktoritza bukatzen unean ikaslei eta egon arro egiten dezunaz, ez da erresa, eta batzutan lortuko ez du, beti ez da lortzen. Baina lortzen dezun horietan, hori garbi eukitzea, ez? Eta gero, lehen galdetzen zenean zergatik ikerketa, esan dizu kuriositatea, baina baita esango nuke, nire kasuan biomedikuntza, ez? Pazienteak edo gaixotasuna pairatzen duten pertsona hoiei laguntze horretan nire alea jartze hori niretzako da garrantzitsuna, eta gehien bat hori eman dit ikerketak. Zen, norbaitin momenturen batean nik egin dako zerbaitek laguntzen badio, ni horrekin pozik nago. Bai, horrek satisfazio pertsonal handia ematen du, ez? Ekarpen hori egiteko aukera izatea, zure kasuan. Pixkat berreskuratu esan duena, jakin minarena, ni beti izan naiz pertsona kuriosoa, arlo akademikoa ere ondo moldatu naiz, interesgarria egin zait, gai ezberdinetaz ikastea eta hau bada modu bat ikasten jarraitzeko, gainera sentitzen dute ikerlari moduan garatzen ditudan tresna asko irakasen moduan ere lagunduko diatela, adibidez, asko hitz egiten da ebaluazioaren inguruan, behaketaren inguruan klasean eta ikerketako prozedura asko irakasle batek ez dakit jakin beharko lituzken edo baino behintzat lagundu egingo dute, eta horregatik, sorte handia dakadala uste dut, eta gero, berreskuratu ere esan duena, nire gaia, badauka atzedik eska soziala edo, hori desberdintasunei aurre egitea, arloetan dagoen azpiordezkapen horri aurre egitea, batez ere, ez da inbeste bokazioak sustatzeko edo, baizik eta, eskolan dauden ume guztiek disfrutatu alizateko arlo hauen inguruko ikaskuntzaren inguruan, eta aukeratzen dutela estemen jarraitzea edo ez, izatea benetan askatasunetik ez mugatuta daudelako edo testu nungoragatik behar duta. Jakitea horretan lagundu dezakezula edo, ikerketa iraultza egiteko modu bat izan daitekela, aberasgarria iruditzen zaitere, eta laguntza izu pentsatzen bide on batetik zoazela edo. Eta gizartean dauden kortxe horietatik, ez, askatzen pixka bat laguntzen duten bideak irikitzen dituzuela edo ditugula, eta baita ere nik esango nuke, gehituko nuke esan duzuen horri ospatzea, lorpenak ospatzea, doktoretzako lehenengo maila bukatzea lorpen bada, ospatzea, beka lortzea ere ospatzea, ospakizun xumeagoak edo handiagoak egin daitezke, baina nik uste dut hori ere badela, ez? Ospatzea maite ditugunekin, edo gorroto ditugunekin, ez dakit oso ondo, baina zergatik ez, ospatzea hori, eta baita ere, kasu askotan dolu prozesu bat ere badelako, gauza asko atzean uzten ditugulako, ateak isten ditugulako, beste batzuk zabaltzeko, eta horri ere espazioa egitea, ez? Emozioei, tristurari, pozari, emozioei guztiei lekua egitea, horrek osasun mentalean ere laguntzen duelako. Eta guzti hau esan ondoren, galdetu nahi dizut laburkia zein erronka dituzuen etorkizunean, batzuk argi gelditu dira, baina agian Jaione galdetu nahi dizut zer den etorkizunerako pentsatua duzuna, zerbait banima duzu?
plan zehatzea ez daukat. Baino, esango nuke, oaintxe prostatako minbizi metastatikoan iten delana, eta sistema imuna ikertzen dut. Orduan, dauzkaten proiektuetan aurrera pausoak egitea, hori seguro. Eta, zenbat eta denborarekin gehiago ikastea, ez? Eta gero, divulgazio aldetik, jarraitzea aktiboki, olako gozetan parte hartzen ez, eta benetan iruditzen zaidelako kultura zientifikoa gizartean zabaltzea oso garrantzitsua dela, denak ulertzeko, eta hori ez, lehen komentatzen genuna, igual ez puntuteraino dauka interesa zientziak edo ez, hori landu dezakegu, nik usteet. Eta portada oaintxe bertan, igual ez da izango, zientzian lortzen dugun zerbait, eta baldin bada, igual titularra ere ez da guztiz zehatza izango, baina, iten badugu lanketa bat, nik usteet puntu desberdinetatik ez, hezkuntza aldetik, kazetaritza aldetik, puntu desberdinetatik, lanketa bat kultura zientifiko hori garatzeko edo, ezaki portada izango gean, baina, igual pixkat aurreago jarriko gehala, ez? Orduan, nik uste bi arloietan, nik uste dela nire etorkizuna. Hemendikan, desio asko, eta baita ere, zorte ona opa dizugu bide horretan, eta Leire zure kasuan, ez dakit etorkizunari zer eskatzen diozun? Gure kasuan uste erronkarik handiena dela tesia bera maitzea, behar da. 4 urteetan aurre ikusten den proiektu bat dalako, eta asko esatu dute izin askoa 4 urte horietan amaitzeko. Beraz, gure erronkarik handiena behar bada hori da. Eta gero, aztergai edo, gure ikerketari behira, gure ikerketak ekarpena egitea, ez? Guk nahi genuen hori lortzea, nire kasun erronkarieraren inguruko azterketa amaitzea, eta horrek izan desala oi hartzuna, eta gure kasun behar bada zehatzago euskal dialektologian eta historian. Eta bestaldetik, adibidez niri irakaskuntza ere asko gustatzen zait. Nire asmoa ere bada irakasle izatea, lehen aipatu egunez ibilbidea zaila eta auskalo lortuko egun, baina, horiek izango lirateken erronkak igual. Indarra jarriko dugu horretan, lortuko duzula, eta nik uste pausoz pauso, poliki-poliki aurrera egite horretan, eta ospatzen, pauso bakoitza, nik uste horrek ere motibatzen gaituela, eta indarra ematen digula aurrera jarraitzeko, adibide edo eredu dituzu, profesional desberdinak ere, galdetzea, konsultatzea, uste dut horrek ere laguntzen duela, baina agian dagokion unean, ez? Gehiegi aurreratu gabe, uste dut hor bestela antxitate mailak batzutan, disparatu egiten direla. Ez dakiz, zure kasuan hasi berri doktoretzarekin, ez dakiz erronka edo... Pixkat berak esan duena, ez dakit tesia bukatzea, hastea berez, gogotsunago ikusteko jada hasita daukadan bideo hori, benetan tesian bekaskatzeko idazti duzu proiektu bat eta, baino gero bukatzen duzu benetan mala eta ikuste duzu beste aukera berri batzuk irekitzen direla, kolaborazioak eta, gogotsuna bil jakiteko zein bide hartuko duen, eta gero etorkizunari begira egia esan pixkat raroa izango da igual esango duana, baino nire asmoa berez lehen hezkuntzara, bueltatzea ez naizelako egon, baino lehen hezkuntzara joatea izango litzateke, momentu honetan, unibertsitate munduak edo ez dit, batez ere irakaskuntzaren aldetik gustorago edo nire burua beto ikuste dute lehen hezkuntzan, orduan gustatzen zait irakasle ikertzailearen figura hori indartzea, gainera asko aipatzen zaigu, nire ikerketa arloan asko aipatzen da horren beharra, ikerketak eskoletan egiten diren einean, irakasle ikertzaileak izateak lagundu dezakelako, figura horrekin igual identifikatzen naiz, gero izaten diate lankidek, unibertsitate munduan sartzeko gogoa gero datorrela, eta, horrekin lotuta pixkat nire kezka nagusia edo, lehen aipatu dugun testuinguru lehiakor batean edo, nin pertsona oso perfekzionista naiz, eta horrek gauza osonak ekarrizkit, baina, beste borroka batzuk ere, nabaritu dut adibidez arlo akademikotik ateratzea, kalifikazioetatik eta nire pertsonari oso ondo egin diola, eta, onartzeut, beldur pixkat ematen diala mundu kompetitibo horretan sartzeak, eta, pixkat publikatzeko, merituak lortzeko borroka horretan sartzeak, egia da, unibertsitatean ibilbide bat egiteko intentziorik ez izateak lasaiago egotea eragiten didala edo, baina, nor daki, hori izango litzateke agian nire kezka nagusiena edo badakidala landu beharko dudan alderdi bat.
Bai, bueno, ikasketa prozesu bada ere, eta aipatu dituzun gako hoiek uste dut oso ohikoak direla, perfekzioarena bat, nik uste dut ikertzaile gehienok daukagun, ez dakit alde honeko edo txarreko ezaugarri bat dela, eta horrekin burrukatu behar dugula, gure mamuekin burrukatu behar dugula, edo haiekin adiskidetu, ez dakit oso ondo oraindik zein den hitza, eta lehen aipatu dudan bezala, ez, dolu prozesuak dira, uztea, onartzea, bueno, horrek ere erronka handia eskatzen du, eta baita ere eskatuko dugu irakasle ikertzaile figura, baina agian hezkuntzan lanean ari diren irakasle hoiei, hezkuntzan esan nahi dut, lehen aurrezkuntzatik hasiko gara, oso garrantzitsua den etapa eta azten zaigula, aurrezkuntzatik, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, batxilergoa, lanbide heziketa, ez, aipatuko ditugu helduen irakaskuntza zentroak, bertan lanean ari diren irakasle horiek ere, ikerketarako agian hartu eman gehiago izateko aukera baldarrikatuko dugu, agian figura berri bat sortu dezakegulako hortik, etorkizunean, nortaki, eskatuko dugu, ez, hori ere interesgarri izango litzateke, eta baita ere beste disiplina batzuk, hezkuntzan presentzia gehiago edo gonbidatuak maizago izatea, horrek ere lagunduko ligukelako. Eskerrik asko hiru hori egindako ekarpenengatik, uste dut oso saio borobila joan zaigula, diziplinartekotasunetik, begirada desberdinetatik, eta hiru hori ere inondik inora zorterik onena opa dizuet zuen ibilbidean, zuen erronka horiek helduko diezulakoen konbentzituta gaude, eta horregatik animo asko zuen ibilbide horretan. Eskerrik asko. Eta eskerrak eman nahi dizkiogu ere Euskaltzaindiari, egoitza honetako ateak zabaltzeagatik, baita ere aurreko saioetan egon garen beste egoitza eta txoko hoietako ateak zabaltzeagatik, eta bueno, baita ere kamaraz beste alde etxean zaudeten hoiei, edo irratiaz beste alden zuten ari zareten hoiei, eskerrak eman nahi dizkizuegu horregoteagatik, eta datorren saioan Baionan elkar ikusiko dugulakoan agurtzen gara, entzun ikasi eta sentitzeko ueuk euskaraz sorturiko podcastean.